Angel eta Martzelo anaiak baserrian lo zirela etorri ziren hiltzaileak lehen aldiz. Anaia nagusiaren bila, baina lehen gau hartan ez zuten Martzelo fusilatzerik lortu. Ies egin zien hiltzaileei eta etxera bueltatu zen, jakingabe bigarrengoz traizionatua izango zenik. Baina ies egitea lortu zuen. Bai, lehenengo fusilau bertzuen etxegaratetik ies itea lortu mentzon. Eta Idiazabalen egun pare bat egon mentzan baserrin baten, eta gau ez etxea etorri. Eta bere ama, garai hartan esnea saltzen zan gure etxetik kalera eta etxeeta, eta jumentzan etxe batea, hurrengo goizen, betiko modun, eguneroko modun, esnea saltzea, eta etxe hortako mutil batek, kesamen zion, ze Frantziska, ze berri da hola berri alden? Ba, hola berri alden berri handik ez dao, lo asko bintzet ez deuin gaur gauen. Ez, ze pasau da bata. Ba, pasau da, semea etorri zaio. Era bat markauta etorri da, gorputzen ez daukeuna, markau bekoi. Soldadu ialdein da etorri da, eta txiki inda, eta harri zaurik sendatzen haitu naiz. Ba, Frantziska, eukizazu semea etxen, gordezazu ondo, ez diozu utzi inoa juten, bestela ezeitekon gertauko zaiota, eukizazu etxen. Eta gero esaten da, lekuko askok esan diate, pertsona horre beak soldadu salaketain eta goizeko ordu bitan etxea bila juntziela. Entzun duzuenez, salatariak ez ziren bada urrunekoak. Herrikideen izenak mai gainean izatean olako ikerketa batean, eta salatariak direla ikustean, ze pasatzen da zuen buruetatik? Gauza asko harrigarri egiten da, gauza horita ailatzea, persona bat, herrikide bat hiltzeko, 17 urtekin, ez dut uste gauza ikeragarri egingo zonik, baina ez zuen gustoko izango eta bidetik kendu zuen. Salatari horien izenak ematea ez zaizu gustatzen, eta gaur ez dizkiguzu emango. Ez ditut emango ez. Zergatik? Azkenen famili errespeto behar zaio, eta familik ez dauke inungo erruik. Eta herriko beste batzuk fusilamentu horietan sartuta egoteak, horrek egiten du familia geldiarazten du ikerketa martxan jartzeako orduan? Ez to geldiarazi ezer. Herriko batzuk ez, herriko batek dauzku datuk parte hartu zola fusilamentun. Beste lan batzuk intzituen. Salaketa, o lehen esan deten sareka da, o markaje hori, Horrek gorrotoak berpizten ditu edo? Ez. Ku gorrotoik ez dauku inongan. Ez deu nahi gaine. Eta nik ume bauzket eta umei informazioa emango zaie, baina gorrotoik sekula ez. Zati nahi gertau izan zat, gai hontan, pertsona bat etortzea, bat baino gehiago, esate, aizu, ikusi nizune, Goierri telebistan eta Osaban eta hoi da markea. Hoi di nazkagarrik, hoi egin behar du gauza horik, Eta beste alde batetik jakitea, bere atxona, etxez etxe, jendea neurtzen ibiltzen zala, gizonak neurtzen, nolako kajak behar zuen, hiltzea ailatzen bazien datu jakiteko. Eta hori oso gorra da. Jende askok ez daki, haizeek nundik jotzen dione. Zati konturatzen naiz, asko eta askok, seme-alaba eta biloba askok, ez dakitela behaien atxe edo atxona zertako gai izan zen.